Hendaiara abiatu aurretik, Ricardo gaztea, Juan Luis anaia eta gurasoak Igeldoko parkera joan ziren. Antxe igaro zituzten momentu atseginak, Atotxako tren geltokian elkar agurtu baino lehen. Pena handia hartu zuen Ricardok eta alaxe jarri zuen egunkarian. Geuk ere, ohitura genuen Igeldora joateko txikitan, aita itsasotik zetorrenean. Behin, batel txikietan sartu ginen eta aita guri arraunean erakusten saiatu zen. Halako batean, han ondoan zegoen gizon bat aitaren gana hurbildu eta galdetu zion. Zu etzara ba, Jose Uribe izango. Aita, aho bete hortz geratu zen. Gizon hura ez baitzuen bizian ikusi. Ahotsagatik ezagutu zaitut, esan zion gizon hark. Ni neu ere lemazaina naiz, eta zure ahotsa ezagutu dut itsasoko irratitik. Ohitura zuten arrantza ontzietan, irratia piztu eta entzuteko gainontzeko lemazainek zer zioten, jakiteko arrantza non zegoen. Ricardoren egunerokoan jarri ditut berriz begiak. Ekainak 4. Parisen gaude. Napoleonen hilobia ikusi dut. Gerra handiko panorama ikusgarri bat. Eta beste gauza asko ikusi ondoren aitarekin igo naiz Eiffel Dorreko 3. solairura. Handik bista ederra dago, baina beldurra ematen zidan behera begiratzeak. Paperezko aeroplano bat bota dut Dorre puntatik.